Eskerrik asko dandanoi, emunek 25 urte betetzen daben honetan, hemen ona etortzearren. Oso gertu sentitzen zaituztegu eta hori gustatu egiten zaigu. Sortu ginen eta bizi gara euskalgintzan. Julen Arexola Leibak aipatzen zuen herri gogo horri zor gatzaizkio. Eta herri gogo hori bizirik mantentzea dagokigu guri ere. Eta fokoen argiak aprobetxatuta, badagokigula azpimarra jartzea. Euskerak lan mundua behar du, eta alderantziz, lan munduak euskera behar du. Eta horretarako, estrategia eraginkorrak eta bateratuak behar ditugu. Lankidetzan jarduteko konpromiso erabatekoa daukagu, eta errealitate hori eraikitzeko prestutasuna ere bai. Hurrengo urteak garbi dago erronkaz beteta datozela, emunen gizarte euskaldun justo eta iraunkorra eraikitzeko lanian gabitz. Eta guk ikusten digun rola gure buruari da bide lagunak eta eragileak izatea. Baina gaurko saioan askotan aipatu dugun bezala hori ez dugu lertzen espada elkarlanian eta lankidentzan. Emun sortzeko eta mundua euskalduntzeko momentu baten elkartu ziran hainbat elementu. Elkartu ziran bide urratzaileak, elkartu ziran euskalanekoak, elkartu ziran unibertsitatea, elkartu zan gobernua, baliabidea jarri ziran, eta hainbat enpresetan eragile jardun zuten batzuk eta beste batzuk erabaki asko hartu zituzten. Eta gure ustez guzti horien baturak dauka indarra, horre dauka balioa. Eta jarraitu nahi badugu lan mundu euskalduntzen da beste gai sozial batzuei ere lekua egiten, halako indar batzeak lortu behar ditugu. Ia esker dandanoi etortzeagatik eta gurekin egoteagatik, eta zorionak emun egin dugun, emun izan garen eta emun izango garen guztioi. Eskerrik asko!